formakonak dira gaietan galtzen etzaren artean. Formakonak dira gaietan galtzen etzaren artean. 20 urtez egon nintzen eskaparate batean, desafiozko begiraden aurrean. Segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nituen. Segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nituen. Jatorrizko ezaztu nintzen. Segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nituen. Historikotzat omen naukate, agian bitrinen badut itxabarote. Libranadila bortatik gutxienez, taburranez atela, arrosarantzek azkener arte. Formakonak dira bai, raran jararan, baldinetan, haietan, araren aranga. Baldinetan, haietan, ez bazara galtzen, formetan, ez bazara galtzen. Udazken koloretan landen lurrinak zeharkatuz, ita zoroit ta iganauk. Udazken koloretan landen lurrinak zeharkatuz, ita zoroit
ganauk. Zuaitz biluziaren